Zeberraltube plazan hasten da, eta Gaztelondon bukatu Arrasateko Olarte kalia izango dugu izpide gaurko honetan Arrasateko historiako hainbat momentukin eta hainbat pertsoneiakin lotura estua dakone kalia. Gainera, Arantza Otadui, kaixo? Kaixo, Txomin, aspaldiko, hori da. Eta gaur be, aspaldiko kontuen inguruan ingo dugu berba, izan be Olarte kalia, Arrasaten kale ezaguna, hainbat komertziokin, kale komertziala dala esan geke. Gaur egun kalia da, baina garai baten, espazio zabalagoa edo eremu zabalagoa hartzen hemen Olartek berak, ez da? Egisa da ez dakigula bere neurrixak eta bere edadura zein zan. Badakigu hasiko zala Gaztelondon, zuk esan duzu moduen, Santa Barbara muinuan peian, eta batzuk esaten dabe, iristen zala bere egunean, Arano Gartzia maisu maistra kale ingurura, hau da, Zeberraltube plazatik, Garibairen etxeraino gutxi gora bera. Baina gisa da, ezin dugula momentuz, dakigun datu historikoekin hori argitxu. Eta bai, gaur egun oso etxe bizitza multzo berrixa dauz, batzuk 20. mende hasierako etxe oso dotoriak, eta beste asko, pixuak, ez da? Baina pixu hauetan, eta guk historiadoriok, eta nire kasuan artean historiadoria izen da, askotan ikertzen ditugu, begibistan ez dauzen gauzak, baina hor dauz dokumentu zaharrak, eta kontatzeko ze pertsonai eta ze gauza gertau izen dien kale honetan. Eta Olarte kaliakin lotura dakoin bi pertsonai historiko aurkitzeko, ez daku oso horri joan biharrik, izan be kale hasieran bertan, kalian alde banatan, topauko du horrekin loturia, ez da? Konta iguzu, zeintzuk dira, zergatik dira garrantzitsuak, ze pixu eduki daue Arrasaten? Hori da, bixak die, 19. mendeko, bigarren, 50 aldiko herritarrak. Juan Carlos Guerra, Donostian jaixua baina Mondra eta Erpetopetua, eta Toribia Agirre. Justo zuratzean dauen etxe berri horretan, bere egunien kokatzen zen Mugaibe izeneko dorretxia. Mugaibe erdiaroko arresia babesten zaben eraikin bat zen, eta eraikinaren gainean, eraikinaren arrastuak erabiliaz, gerratarrek sortuko daue euren sortetxia hemen Arrasaten. Bai, esan dugulako, esan duzu arresixa, izan be, bere garaixan, arresitik kanpora geratzen zen eremua zen hau kale hau, ez da? Ez zan herri barruko edo hiribilduko kalietako bat behintzat. Ez, hori da, Mondragoko hiribilduak ekiko ditu 3 kale, Iturriotz, Erdiko kalia, Arte kale, dokumentazio zaharrenian, eta Ferreriaz, Olarte kaleko ogibide horri lotutako beste kale bat. Eta Ferreriaz kaleko atzeko partiak emungo dau gaur egungo Olartera. Gerratarrak, zergatik dira garrantzitsuak? Juan Carlos Guerra, bera, esan dute moduan, jaixoko da Donostian, eta bera historiadore guztiontzat referente bat da. Azkenian berak ikertuko ditu heraldika kontuak, euskal genealogia kontuak, eta bera oso gaztetatik eukiko dau bere aurreko belaunaldien ezagutzarekiko jakin-min handi bat. Eta zuzenbidea ikasten zebiela, oporraldietan, mugitzen zen Euskal Herriko herrietatik, artxibotarata, eta ni desente identifikatzen az berakin, ikertzeko zer gertatzen zen aurreko belaunaldi hartako pertsonaiekin. Eta idatziko ditu padroiari buruzko ensaio bat, heraldikari buruzko ensaio bat, jasoko ditu Euskal Kulturaren zatbe oso esanguratsua dan pertsonai bada, beste gauza batzun artean, kanta sarrak jasoko ditulako, eta idatziko dotza, idatzi zeban, Arantzazuko amaren inguruko historio bat euskeraz, bera bebai. Orduan, kultura munduan oso pertsonai jantzi bat, eta hori jasoko da bere liburutegian, eta gaur egun Euskaltzaindia jasotzen dauen liburutegi eta artxibo erraldei bat. Juan Carlos Guerra hemen, eta pareko etxean, edo garai baten parian hauen etxean, Toribio Agirre. Hori da, bere egunean, diktadura garaixan,
Olarte kaliak eukiko dau Toribio Agirre izena, eta Toribio Agirre eta Juan Carlos berak bisak tamalez urte berian hil dintzien, 1941. Eta bisak 19. eta 20. mendeko Mondragon horretako bultzatzaileak izango dira, bata kultura aldetik eta beste bat enpresa mundutik eta baita kultura eta administrazio aldetik be. Toribio Agirre gazte hasi izan 11 urtetxokin okerretz banau lanian Bergara Jauregi Rezusta eta Azia enpresan, bere egunean Unión Cerrajeraren sorrerako enpresetako bat. Eta 23 urtez izango da, 1900 eta urtean bueltan ja izango da Cerrajerako gerentea. 23 urtez izan zen gerente, Primo de Riverak saritu zeban 1928an Mérito al Trabajo izeneko sari horrekin, Euskal Gipuzkoako enpresarien buru bera izan zen urte pila batez, eta Arrasateko administrazio publikoko karguak okupatuko ditu. Sindiko lehenengo, gero alkate orde eta azkenik alkate. Eta berak argi eta garbi dauko, eukizeban herrixanako gauzak hartzila, beraz lagunduko da Biteri eskolaren sorreran, Biteri eskola berez, egongo zienan, garai bateko olarte inguru hartan baita. Eta kultura munduan be, interes handiko pertsona izango da. Alegin duzan aprendizez eskolaren hasiak sortzen, eta sortuko da Arrasateko musika bandaren aitzindaria. Txaranga moduan sortu zana, ez da? Hori da. Orduan, txaranga horrentzako, eskatu zeban diru laguntza publiko bat udalari herritarrek eskuratu zezaten musika instrumentuak, lagundu zeban txarangako zuzendariak soldata bat izatera, soldata nahiko garai hartarako nahiko desentia, baina Toribio Agirre ez da Mondragon hilko, bere zuia izan baitzen 1934ko iraultzaren protagonistetako bat. Bere zuia akabatu egin zuten, Malako errebaldeko trinketean gertu, iraultzaileek, eta horren ondorioz familiak ihes egingo du, Toribio bere alaba, Purezarekin, lehenengo Madrilera, eta Madrilen jaixo zen Toribio Agirreren iloba, Marcelino Oreja Agirre Espainiar politikaria. Bueno, honetxek nola bai, kale hasiran bertan, ikusten dugu historia pila bat dauela. Goazen pila bat aurreratxu hau, ze gaur egun dauen denda historiko bat, gaur egun zabalik dauen denda historiko bat, hemen txekale honetan bertan topoko dugu, guazen hori da, guazen. Esan dugu, Arantza, jokan zabalik dauen denda, dendia bera be, urtiak dakon ez da, markiegi dendia, eraikin kurioso baten gainera. Bai, 20. mendeko arkitekturak Mondragon utziko ditu olako eraikin dotoriak, ez da oso elegantiak, behitzu zelako portalak eta zelan, hor modernismoak eta hor pilpilian eusen, eta azkenian orako gauzak herrixetara be urbilduko. Elduzian, ez da? Donosti bateko portal dotoria be gure dugu gure herrixan euki. Eta hemen dauko, kale honek daukona da mundiokan bizitza eta komertzio asko. Eta komertzio horreien artean, nik uste dut, aipagarria diela, belaunaldi bat baino gehiago. Belaunaldiz belaunaldi fandianak, ez da, pasatzen. Eta kasu hori, hemen daukogun markegi arropa denda, ni gutxitan, bizitatzen duten denda bada, zenoski, niretako ez da produktori, baina paritxo... Gizonezkoendako arropa dalako gehien bat. Paritxo batero itxeko bai, eta markiegi daukona da, ona etorri zela gaur egungo Javien aitza, ez da, sastreixa bat sortu zeban, bera Bergarara zan, Angiozarrekua, ez dakit Angiozarrekua izen da
Bergara gustoko da behin, ezta? Baina, bueno, Bergara aldekua esango dugu. Bergara aldekua, eta gero mugitzen zen Eibarrera, eta Eibarretik erabaki zeban, sortzia bere sastreixa hemen Mondragoen. Eta behitxu hundiokan, 80 urte pasauta, komertzio hori bizirik dirau, eta nik uste dut hori aipagarrixa dela, ezta? Herri bat biziri mantentzeko komertzioa behar dela, baina aurretik, bertan, inguru honetan eusen beste Beste komertzio bat edo beste jardun ekonomiko bat, Arrasaten gainera bere garaixan garrantzia handixa eukiobena. Burdingintza. Bai, behitxu, Mondragon hiribildua sortzen da, berez, udaratzen ataratzen zen, burdin hori altzairuan transformatzeko, ezta? Mundu mailan famatu ingo dan Mondragon altzairuan. Eta horrek ekarriko ditu hiribildura burdinolak. Badago agiri bat, Alfontso Amargarrenak ematen dauena, landa ingurunian eusen fabrikak, ero aixiolak, hirit hartzeko. Hau da, ekartzeko beste teknologia bat. Ur indarrez sortzen zena. Eta horren ondorioz, hemen Aramaio erreka bazter honetan sortuko dira hainbat burdinola, eta gutxienez dokumentatuta dauz hemen Olarte inguruan 3 burdinola. Antza, horietako baten astarnak mantentzen die, horre Uriarte Sporten da izan zena eta Loterixan inguru horretan horren sotuan. Guk ezin ditugu ikusi, konturatu behar gara, guk gaur egun 21. mendian zapaltzen dugun herri mailan altura errekatik gora dauela. Garai baten lurra askoz bera buelako, ezta? Uretik gertu, nola baita. Orduan hor egongo zen, uharkaero, uharkaperi izena emuten dutzen, ura biltzeko balsa handi bat, eta hortik kanalizatu ingo zen, burdinola txiki horietara errekatik hartutako ur hori erroten bitartez eta produzio guztia martxan jartzeko. Eta Olarte Ferreri Azkalian zestakigu zehatz-mehatz nun, horko burdinoletara etorri zen bizita ilustre bat. Felipe Laugarrena erregia, dirudienez, Jose Letonak aipatzen dau, Mondragoera bizitan etorri zala, eta bizita horretan bizitatu zeban ogibide lan munduko fabrika bat, burdinola bat. Eta bueltatzerakoan, saldira igotzerakoan, burdinola hortako peoi batek eskua emusotzan erregiai saldira igoteko. Askotan, aberatsa hauek ez ziren igotzen zuzenian saldira, eukitzen dituzte plintonak antzeko egiturak, altura hori da, laguntzeko, jartzen zizkieten olako maiatxo batzuk saldira igotzeko errestasunarekin. Eta dirudienez, erregian guardia bati, ez jakon pebe guztau laguntza hori, eta alatabe erregiak eskertu zeban Mondragoko langile baten eskua. Orduan, olako kuriosidadiak eta gerta bizen die, nola? Beti be, erregiek eta bizitatu izan dituzte fabrikak, ikusteko euren erresumako aberastasunak eta nola hiliko ziren. Dana dela itxi daigun, burdina kontuak alde batera, honek ikusten dugu beste atal baterako muten dauela, beste kale batekin gainera loturia beuki aldauela. Guazen pila bat aurrera etxu hau, beste elementu kale honetan topoko dugun elementu historiko baten inguruan berbaiteko. Bertan bukatuko dugu bizitia. Ederki. Arantza, hementxe, Zurgein kantoi, kalia esaten xakoena, mendik Ferreriasera doiana, Olartetik Ferreriasera doiana, eta bertan, Arrasateko, garaibateko, arresiko atietako bat, ezta? Onjokan, hor dauen atietako bat, beste batzuk desagertu dira. Izen asko eki izan ditu, garaian aldatzen junda, Zurgein kantoiko atia, San Agustin atia, bere egunean, Zaru galen eguelako San Agustin Miserikordiako komentua, eta honek erakusten duzku, ze garrantzitsu izen zen, herri hau arrezitua egotia, besteko herri honetan kudeatzen zen, eta zen altzairu hori.
zurginkantoiko ate hau ez da alatabe, Olarte kalian harresiak eukizeben Aldezarreko sarbide bakarra. Olarte kantoia be hor badau, Otamendi Bideetan pasatu garategia, duguna. eta Aitor Belar den da tartekua, baina garrantzitsuena da hause, hau da, Bizkaira eta Aramaixora eramango gaituen atia. Gaur egun barriztuta dau, ez dakigu noizkoa dan, atia bera... Zalantza asko dauz datatzeko orduan. Nire ustez, Erdi Aroko atia izan daiteke ero, akaso, 16. mendekoa, baina dauko, heraldikako elementu bat, guztiz Erdi Arokoa dana, oina salduko dut pitxima geisha horren inguruan. Baina badauz aipamenak, 18. mendian, 1700 eta 80an interbentzio bat jasan zebala ate honek. Beraz, arkua ikusitza, arko errebajatu hori bai da barrokoan erabiltzen den arkuetako bat. Zer gertatzen da ate honekin? 18 garaian berriztu ingo diela garai batian Gaztelondoko portala, gaur egun beheko atian ikusten dana, eta Iturriotzekoa. Eta estetikoki haiek beste tratamendu bat eukiben. Eta honek, hau nahiko arku xumea da. Beraz, nik kokatuko nuke Erdi Aro bukaeran 16. mende hasieran, alatabe ikerketa beharko ditu. Enblema aldetik zer dauka ate honek? Hor dago, armarri txiki bat, bi lehoiak esango nituzken diela horiek, eta hor agertzen die lehoi rampanteak eta gazteluak. Eta hori da Alfontso X Gaztelako erregiaren enblema pertsonala, gero Gaztelako erresumak berarentzako hartuko da bena. Eta argi dago, zeinei aipatzen jakon ate honi. Hau da, Mondragon hiribildua eman zeban erregiari, Alfontso X erregiari. Arantza, Otadui, ikusten dugu, Olarte kaliak askorako muten dauen kalia dala, gai ezberdinen inguruan berbaiteko gainera, Arrasateko historiakin be, edo Arrasateko lanbide historikoekin be, estuki lotuta dauen kalia dala. Hemen bukatuko dugu Olarte kalian ingurukoa, urrengo baterako baina, pima barrura bingo dugu, ezta? Ferreriaz ingurura joango gara. Hori da. Arantza, Otadui, eskerrik asko. Zuei.